Ana Mato Espainiako osasun ministroak jakinarazi duenez, haurdun gelditzeko arazoak dituzten bikote heterosexualetako emakumeentzat soilik izango da ernalketa lagundua osasun zerbitzu publikoan. Bere hitzetan, osasun arazoak dituzten emakume guztiek izango dute sarbidea ernalketa lagundura. Lesbianek eta bikotekiderik gabeko emakumeek zerbitzua jaso ahal izango duten galdetu diotenean berriz, Matok horrela erantzun du. Gizonik ez izatea, ez da osasun arazoa. Legeak eztabaida handia sortu du. Espainiako gobernuak erkidegoi aurkeztutako zirriborroan aipatutako informazioa aldatu egin baitzuen azken unean. Dena dela, Osakidetzan gauzak ez dira aldatuko. Jon Darpón, Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak adierazi duenez, Osakidetzak orain arte bezala ernalketa lagundua emakume guztiei eskaintzen jarraituko du. Sailburuaren hitzetan ernalketa lagundua egiteko irizpide etikoak jarraituko ditu Osakidetzak eta ez sexu aukeraren edo familia kontzeptu murriztuen araberakoak. Nafarroan ere aldaketarik ez. Osasunbideak orain arte ere ez dio ernalketa lagundurik egin bikotekide heterosexualetako kide ez diren emakumei. Hoiek zentro pribatuetan jaso dute tratamendua. Neurriaren kontrako ahotsak asko izan dira. Transexual eta bisexualen Espainiako federazioak jakinarazi duenez, Espainiako gobernuari helegitea jarriko dio lesbianei eta bikotekiderik gabeko emakumeei ernarketa lagundua jasotzea ukatzen baldin badiete. Bilgune feministatik berriz, guraso izateko eskubidea dirua duten pertsonei soilik aitortuna izatea salatu dute.